Ongi etorri guztioi, Gogorako zuzendariak barkamena eskatu dio Galen biktimei eta 40 urtez isiltasun instituzionala eta soziala izan dela onartu du. Urteak iraunduen aztura horri aurre egiteko asmoz erakusketa bat egingo dute udazkenean. Galen biktimen inguruan egingo duten lehen erakusketa monografikoa izango da. Eusko Jaurlaritzaren osasun sailak IESa detektatzeko probak farmazietan herrira jaitsi direla jakinarazi du. Gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoko 60 farmaziek dute sindromea detektatzeko proba egiteko baimena. LAB sindikatuak Eusko Jaurlaritzaren Bilboko egoitza blokeatu du azken lan heriotza salatzeko. Joan den astean lan istripuen ondorioz 6 behargin hil izana salatu dute horrela. Paradisu Zinema beka irabazi du Jon Kasek, gaztetasuna eta freskotasuna oinarri diska bat sortu du, diskoaren kantu bat kaleratu du jada antzoki. Bere proiektuaz, ibilbideaz, performanceaz eta aurrera begirako asmo ez egin digu besteak beste aktualitate solasaldian. Kaixo guztioi eta ongi etorri Hamaika Telebistako aktualitate solasaldira. Gaurkoan artista polifazetiko bat dugu gurean, gidoilaria da, aktorea, reporteroa, kafe antzokiko DJ-a eta Kerbeltz taldeko abeslaria. Ongi etorri, Jonkas. Eskerrik asko. Oso gustura hemen. Eta ja basan garaia, nahi nuen etorri Hamaika Telebistara. Gogotxu zeuden orduan Hamaikara etortzeko. Bai, jo, Egin behar nuen zerbait, zuen etortzeko. Horregaitik egin dut kanta, Hamaikara etortzeko. Noski, hori izan asmoa, hori izan helburua. Bueno, Jonkas, claro, kanta aipatuta, konta iguzu, kanta bat kaleratu duzu orain, saltxeroa zarazu, Jonkas, betidan ikibilizara mila saltxetan, kanta bat atera duzu, baina hau beka bati esker. Izan da, hasieraz gaitezen, konta iguzu, nola lortu zenuen Paradisu Zinemaren bekaren bigarren edizioa irabaztea? Bueno, nik banituen kanta pilo bat sortu, eta hasi nintzenean erromeria munduan, nik argi neukan denbora baterako zela, ez? Beti izan dut buruan, nire kantak sortzea, zerbait, ez dakit, nahi nion zerbait eman, pues yo que sé, Euskal Herriari, edo bueno, niri ere, nik nahi nuen ere nire mobidak egin. Baina nahi nuen ezagutu, orduan hasi nintzen erromerietan, eta jendearekin elkartzen, hasi ziren abestiak sortzen. Batzuk ere banituen nik, lehenagotik, eta banituen abesti batzuk sortuak. Eta beti hor nituen, ez nuen ezer egiten, hor zeudelako, eta askotan ez duzu ikusten momentua, ez? Beti nengoen esaten, bueno, eskerromeriarekin nago, tal, bueno, eta ikusi nuen Paradisu Zinema bekarena, ikusi nuen hori teleberrian hartu zela, eta bueno, zerraitik ez, bialiko dutona, eta ea sortea dagoen, ze banituen, baneukan ja proiektua nola egin nahi nuen pentsatuta, banekien egin behar nuela ja, niretzat zen, ja esan da neukan, Kerbeltzen azkenen urtea izan behar zela, eta hori hitz egin da neukan, eta de hecho, azaroan publikatu genuen bideo bat, hori esanez, nire bakarkako ibilbidea hasi behar nuelako. Eta, bueno, bota nuen beka, eta irabazi, orduan ja izan, bale, orain bai, egin behar duzu. Bai edo bai, egin behar duzun, eta faltatzen zitzaidan bultza hori, eman zidan, eta, super zoriontuz, ez da berdina hastea eserresetik, edo, bueno, bekarekin. Nire diska deituko da Maz. Mazez, DAM deituko da alderantziz, D-A-M, DAM. Zergaitik, siglak dira, eta sigla horrek esan nahi dute drogazale, adardun, marikoia. Hori delako bizitzan gehien deitu nautena. Bueno, bizitzan, ez, holtzetan nagoenean, gehien deitu nautena, kritikatu edo iraindu nahi izan nautenek. Drogazale zergaitik, porque ez dut ulertzen, Nico Williamsi ez diote galdetzen zergaitik egiten duen hainbesteko korrika, baina niri holtza baten zaudenean eta dena ematen duzunean eta gora eta bera zoaztenean, jendeak pentsatzen du edo, eske,
benetan, pentsatzen dut, drogatu behar zarela. Pues ez naiz drogatzen, ez naiz igo sekula holtza batera drogatuta. Ez que benetan, niri iruditzen dut, baina, bueno, drogatzen dena badaki, porque bestera ukingo nuke bandiguleo bat eta olako mobidak izango dituzke, osea, hori evidentea da. Orduan, bueno, pues bakoitza pentsatzea nahi duena. Adarduna. Nik erlazio ireke bat neukan orduan, baina jende askok ez du hori ulertzen eta epaintzen zaitu edo ditzen, edo esaten dizute zuri adarra jarri dizutela edo alderantziz. Eta marikoia, pues bueno, pues hori, pues ya azaldu dugu. Orduan, jarriko dut hor, portadan ondo eta niretzat ere proiektua da joder, askatzeko movida bat eta gustura gelditzeko eta esateko bueno, funkitik edaten du asko eta funkitik ere edango du asko, egia da igartzen dela orain prostitutu dagoela, baina bueno, pop rocka da. Diskan danetari dago, daukagu, dago rumba, dago reggaetoia ere, dago elektronika, gero badago trikiarekin egindako movida bat, elektronikoa dela, baina folketik ere edaten duena, eta baina bueno, besteak ere badaude baladatsuek. Inspirazioak nondi datoz? Bueno, pues inspirazioak izan daitezke Dua Lipa, izan daitezke Bruno Mars, baina izan daitezke ere inguruan ditudan euskal talde guztiak. Nik uste dut desberdina dela, antzoki aurkeztu dugu lehena, baita ere izen zelako lehenengotariko kanta esan nuena benga, guazen honekin, eta baita ere uste dudalako dela, nola esan, para todos los públicos, ez? Mundu guztiak dantzatzeko abesti bat Bai, ez nuen hasi nahia de repente elektronika superpotente batekin, zerren markantzen zaitu eta hori ere ez naiz ni. Edo reggaetoiarekin, ez, bueno, reggaetoi kanta bat dago, baina aurkezten baduzu zure burua horrekin ematen du horretarrezoa zela. Honekin ikuste dut ondo dagoela, dantzagarria dela, diska nahi dut izatea dantzagarria. Zenbat abesti izango dira diskan osotara? 12 kantu. Bai, igual denbora bat eman dit besteren bat, azkere mazoaz beti, eta hau zartu genezake, eta tal. Noiz duzu epe muga? Durangoko azokan galeratzeko, orduan ez dakitzen bat erdatzen duten diskak fabrikatzen, baina nik uste dut iraileako egon barko lukela itzita. Uda honetan egon barko. Urrengo datei begira, bada urrengo kanta kaleratuko duzun datarik esan zenezaken datarik? Bai, a ber, nik nahiko nuke udan izatea, abuztuan edo hortik urrengo aurrerapenaia kaleratzea. Zer gertatzen da, bueno, nahi dudala kolaborazio bat izatea. Ze pentsatzen dut, azkenean ni heldu naiteke leku batera, puntu batera, baina jo, behar duzu norbait ate hori irekitzeko. Ze, bueno, esaten duzu bai, jendeak ezagutzen nau, baina faseta hau berria da, eta behar dut ate irekiko didan norbait hori aurkitzea, orduan, pues bueno, hasiko naiz deika, aber laguntzen haute, ate hori jotzera, baditut bi ideia, udan nik uste dut funtzionatu dezaketenak, baina gero, hau ez dago zientziarik honetan. Eta baita ere arraroa da, ze ere ez da soilik musika egitea. Askotan sentitzen dut marketinga ere egin behar duzula, bueno, askotan etengabe, orain ari nahi sentitzen etengabe. Eta hori ez zait gustatzen, ez? Baina egin behar duzu, ez? Eta ezin duzu horretatik ies egin. Ze jendeak, eta nik ere, normala da, kontsumitzen dugu musika, kontsumitzen dugu zerbaiten gaitik, eta talde bat gustatzen zaigu, ni adibidez, niri Chill Mafiak egiten duen musika, zitzaren gustatzen, de hecho, entzun nuen lehenengo aldean, esan nuen, ze mierda dau, ke horror. Eta gero bukatu dut oso zalea izaten. Zergaitik? Saldu diatelako, kitzinaka. Edo agian gustatzen zaizulako, behin eta berzentzen da, bate daki. Orain gustatzen zen musika hori, ez dakit ere, egin dut abre tu mente y descubrirás, eta orain gustatzen zaien musika asko, antzokiak ere lagundu izan nago horretan, ez? Deskubritu musika desberdin asko. Eta agian herritarrei mezu hori helarazi nahiko zenieke elkarrizketari amaiera emateko? Zabaltzeko? Bai, egin nahi duzuena, entzun gustoko duzuena. Baina ez oki bildurrik gauza berriak entzuteko, gauza zoragarriak egiten ari direla. Hemen, eta bueno, pues hori, nirea hautatzen baduzu entzutea, ez dakit zuzenekotan, bestela zuzenekoak, eske askotan pentsatzen du zuzeneko artista bat nizela ni, baina bueno,
hori biliko gara. Kaina moten, txapa moten, hemendik biliko gara, eta ea gustoko duzuen, bueno, eman aukera bat. Bueno, basaretan ikusiko dugu berriro elkar orduan, ez? Edo hemen, amaika diskarekin entzoneko naiz, Bueno, eta platotik kanpore bai. Platotik kanpo, bale, Gu bai. gu bai. Baina Bueno. ea irekitzen didazuen, atea. Bueno, orain bai, amaiera mateko elkarrizketari beti jolas bat egiten dugu Vale. elkarrizketatuekin. Nik 3 hitz emango dizkizut eta zut banan burura etortzen zaizun lehenengo hitza erantzun beharko didazu. Lehena, bale, ez da bertzela Bai, hitza. Pentsatzen nuen ez, baina bueno, zu improvisatzera ohituta zaude. Bai. Baina, bueno, horrek ere askotan. Ea ba. Bueno, galdungo ditut orain bai. Antzokia. Eta esan dut bat. Jo, ese zaila. Pues Antzokia. Wow. Antzokia, nire tokia, nire etxea. Taula gaina. Askatasuna. Eta Jonkaz. Jonkaz. Pues Jonkaz, hemen, ni neu. Zu zeu horixe. Jonkaz zoratuta dago, egiten du... Pertsona zoratu bat? Ez, baina ni naiz begira. Bizitzan egiten nahi dudana, saiatzen naiz beti egiten nahi dudana. Eta horrek askotan, bueno, arriskuak hartzea ekartzen du. Baina begira, hori, nahi dudan eman mezua amaikako ikuslei, hemen nire kameran, egin nahi duzuena, benetan, inor mindu gabe, ez? Baina askotan zaila da, eta zaila da benetan, nahi duzuna benetan egitea, edo zoriontsu egiten zaituna egitea. Baina eske bizita bakarra dago, osake, jazta. Hale, hori izaten dut. Horregaitik egiten dut. Mezu honekin, emango diogu amaiera elkarrizketari, Jonkaz, mila esker, Amaika telebistara tortzearren. Hombre, jode, eta gehiagotan, gora amaika gara! Politikarloan fiskaltzak helegitea aurkeztu du Iratxe Sorzabalen absoluzioaren aurka eta epaiketa errepikatzea eskatu du. Espainiako fiskaltzak helegitea aurkeztu du Iratxe Sorzabalen aurkako auzian emandako absoluzioaren kontra eta epaiketa errepikatzea eskatu du beste epaimahai batekin. Sorzabal 1985ean Irunen izandako atentatu baten harira epaitu zuten, baina Auzitegi Nazionalak maiatzean absolbitu zuen atziloketan jasandako tratu txarrak direla eta. Maiatzaren 8an, Espainiako Auzitegi Nazionalak Sorzabal absolbitu zuen eta epaian adierazi zuen Guardia Zibilak tratu gizagabea eman ziola atziloketan 2001ko martzoan. Sorzabalek Irungo ekintzan parte hartu zuela idatzi zuen, baina epaian adierazi zuen idatzi hori baliogabea zela, akusatuaren oinarrizko eskubideak urratuta lortu zelako torturapean. Fiskalak ordea uste du Sorzabalen aitorpena borondatez egindako ekintza bat izan zela eta ez dagoela kutsatuta tortura salaketarengatik. Horregatik, epaia baliogabetzeko eta epaiketa berria egiteko eskatu du beste epaimahai batekin. Manifestazio jendetsu eta zaratatxua egin zuten atzo Gasteizen korda espazioaren desalojoa salatzeko, ertzaintzak erabilitako bortizkeria salatu dute bertan. Jendetza bildu da asteazken arratsaldean Gasteizen korda espazioaren desalojoa salatzeko. Gora korda eta gora auzo defentsa lelopean aldezarreko kaleak hartu dituzte. Era berean ertzaintzak izandako esku hartzea salatu dute. Biolentziaz atera baititu goizean lokalaren barruan zeuden gazteak. Herrizomako kideek Amaika telebistari jakinarazi diote ertzaintzak zauritutako eta ondoren atxilotutako kidea jada aske dagoela eta osasunez ondo dagoela. Manifestazioaren amaieran komunikatu bat irakurri dute. Horretan, asteazken goizean bizi izan duten gorrotoa azaldu dute. Poliziak egindako 12 orduko operatiboan zehar eta Pintoreria kalera 2 txandetan hurbildutako 8 polizia furgoiena. Euren aburuz, jabetza pribatua guztiaren gainetik defendatzea izan da operatiboaren helburua. Bingen Zupiria segurtasun sailburuak Radio Vitorian ertzaintzaren operazioa egokia izan dela adierazi du. Azaldu duenez,
lokalaren barruan zeuden 10 pertsonek ez zuten desalojoa gauzatzeko erraztasunik ipini, eta horrek eragin zuela ertzaintzak indarkeria erabili izana. Korda espazioko kideek egindako komunikatuan eskerrak eman izan nahi dizkiete auzo antolakuntzari erresistentziaz eta duintasunez korda defendatu duten kideei, gaua bertan pasa duten auzokideei, janaria eraman dutenei eta baita ere telefonoari adi goiza pasa duten guztiei. Argi utzi nahi izan dute gatazketan auzokideak zeintzuk diren eta zeintzuk ez ikusten dela, eta eurek badakitela auzokidez inguratuta daudela. Momentu honetan korda espazioa zena Pintoreria kaleko lokala hormatuta dago. Hala ere, kideek aditzera eman dute, euren bizitzak defendatzen jarraituko dutela haien jabetzen gainetik. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak berretsi egin du Mario López Gernika Lointekeko entrenatzaile ohiari ezarritako 13 urte eta erdiko kartzela zigorra. Gernika Lointekeko entrenatzaile ohia den Mario Lópezi zigorra berretsi diote adingabe bati sexu eraso jarraitua egiteagatik. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak 13 urte eta erdiko kartzela zigorra berretsi dio Mario Lópezi. Gernika Lointek emakumezkoen saskibaloi taldeko entrenatzaile ohiari taldeko jokalari bati adingabea sexu eraso jarraitua egiteagatik. Gertakariak 1998an izan ziren. Biktimak 13 urte baino ez zituenean eta Lópezek ordea 31. Epaiak jasotzen duenez, abusuak 3 urte eta erdiz luzatu ziren gutxi gorabehera. Eta testuinguru horretan, akusatua bere aginteaz eta konfiantzaz baliatu zen entrenatzaile gisa. Auzitegiak atzera bota ditu defentsaren helegiteak eta berretsi egin du Bizkaiko Auzitegiak emandako epaia, zeinak frogatutzat jotzen baitzuen abusuzko harremana zegoela, baimenik gabea eta adingabea kontrol emozional eta psikologiko handiaren pean zegoela. Espetxe zigorraz gain, biktimarengana hurbiltzeko edo harekin komunikatzeko debekua ezarri zaio Lópezi 17 urte eta erdiz, baita 60.000 euroko kalte ordaina ere. Auziak zerresan handia eman du euskal kirol munduan. Izan ere, López emakumezkoen saskibaloiaren figura nabarmena zen, prozesu judiziala ireki ondoren baztertu zuten arte. Euskararen aldeko ekintzei dagokionez azterketak euskaraz egin nahi dituztela aldarrekatu dute Baionako ikasleek. Basoa azterketaren atarian, Bernart Etxepare Lizeoko 21 ikaslek protesta egin dute Baionako suprefeturaren aurrean, azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Ekainaren 15ean hasiko dira basoa azterketak, eta lehen egunean filosofia proba idatzia egingo dute goi ikasketak abiatzeko asmoa duten ikasleek. Ondorengo egunetan, ekainaren 17 eta 19ean, berezitasunei dagozkien probak izango dituzte. Ikaslek salatu dute aurten ere filosofiako eta berezitasunetako basoko azterketak frantsesez egin beharko dituztela, naiz eta ikasketak euskaraz egin dituzten. Azaldu dutenez, Baionako suprefeturako idazkari nagusiarekin bildu da ordezkaritza bat, eta idazlan bat egiteko proposatu diote. Basoko filosofiako proban egin ohi den gisara gehi bat emanda. Zuzena ote da azterketak euskaraz pasatzea debekatzea? Erantzunik jaso ez dutenez, simbolikoki 0 nota jarri diete 20tik. Ikaslei gogorarazi dute azken urteotan hainbat protesta egin dituztela helburu berarekin. Hala ere, oraindik ez dute inolako erantzunik jaso. Ezin da hori segitu, dola 2 urte deia hemen ginen eta suprefeturako teilatura bota ginituen gure pilotak, erantzunkizuna noren eskuden argi gelditu dadin. Ez ginuen erantzun positiborik ukan, orduan ondoko urtean komuneko paperekin itzuli ginen. Hor ere ez da aldaketarik izan, eta beraz nola egin behar da uler dezazuen gure kesua. Iragan maiatzaren 26an, Jan-Marc Huart Bordeleko errektore berriak, Euskal Herrira egin zuen bizitan iragarri zuen azterketen inguruko aurrerapauso batzuk lantzen ari direla. Baina aitortu zuen aurtengo basoan oraindik ez direla neurri horiek aplikatuko. Ikasleek hala ere desobedientzia ekintzak egitea ez dute baztertzen, naiz eta horrek notetan eragin dezakeen. Salatu dutenez ikasketak euskaraz egin dituzten ikaslei zailtasunak gehitzen zaizkia azterketetan, eta horrek baztertuta sentiarazten die. Burrukak segitzen du, azterketak euskaraz lortu arte. Ez ginen isilik egoteko sortu.
Azterketak euskaraz, uzgaitazu euskaraz mintzatzen eta idazten. Azterketak euskaraz! Hona gaurko efemeridea, 50 urte dira Gabriel Aresti idazle eta euskaltzaina zenduzela. 50 urte dira Gabriel Aresti idazle eta euskaltzaina zenduzela, 51 urterekin gibeleko eritasunak jota. Bilbon jaio zen 1933an eta 1975an hil. Gurasoak baserritar jatorriko euskaldun galduak zituen, eta 12 urterekin hasi zen euskara ikasten. 21 urte zituela argitaratu zituen lehen poemak eta 10 urte geroago bere lanik esanguratsuena, Harri eta Herri. Frankismo garaian euskaraz idaztea hautatu zuen, olerkiak, nobelak, antzezlanak, entseguak eta ipuinak. Arestiren poesiak forma eta edukietan ekarri zituen berritasunak euskal literaturara. Bere lanek garrantzia berezia dute 20. mendeko euskal literatura ulertzeko. Poesia sozial eta kritikoa egiten zuen, Euskal Herriaren egoera salatzeko. Poesia herriaren kontzientzia pizteko arma baliagarria dela eta literatura gizartea aldatzeko gai dela uste zuen. 20. mendeko euskal literaturaren berritzailetako bat izan zen Aresti Txillardegi eta Seizar Bitoriarekin batera, bai formaren bai edukien aldetik, eta gaur egungo euskal idazle askorentzat inspirazio iturri bizia da. Joseba Sarrion Handiarentzat, Arantxa Urreta Bizkaiarrentzat edota Bernardo Atxagarentzat esaterako. 1957an euskaltzaindiako langile izendatu zuten. Hiltzela 50 urte pasa direlarik, euskaltzaindia Gabriel Arestiren ekarria ezagutarazi eta balioesteko egitara ugari antolatu du, ekainetik abendura bitarte. 10 ekimen aurre ikusi dira, hitzaldiak, antzerki saioak, kontzertuak, erakusketak eta liburu aurkezpenak, ondorengo 6 hilabeteotan gauzatuko direnak. Aurrena ekainaren 6an izango da euskaltzaindiaren egoitzan, Bilboko udalarren txistularien bandak aitaren etxea emanaldia joko du. Gabriel Aresti bera eta beronen lanak ezagutzera ematea da ekitaldi hauen xede nagusia. Arestiren ekarria balioan jarri nahi dute. Beronen lanak duen meritu aitortu, balioetxi eta ezagutarazi. Arestik euskal literatura modernizatzeko eginiko ahalegina gogoraraziz eta euskararen batasunaren hastapenetan izan zuen eragina eta ikuspegi fin zorrotza nabarmenduz. Hiru hilendik etxusuaren ondua. Kulturgintza jarraituz Bilbo Zaharra euskaltegiak antolatzen duen klasikoen irakurketa etenik gabearen 18. edizioa ospatu da gaur Bilboko Arriagantzokian, aurtengo irakurgaia Bizenta Mogelen ipuin onak izan da. Bilbo Zaharra euskaltegiak antolatzen duen klasikoen irakurketa etenik gabearen 18. edizioa egin dute ekainaren 5ean Bilboko Arriagantzokian. Aurtengoan Bizenta Mogelen ipuin onak liburu irakurri dute 400 lagunek segidan, goizeko 8etan hasi eta arratsaldeko 3etara bitartean. Nerea Ibarzabal markinar bertsolari eta idazleak abiatu du saioa. Ostean txandaka 200 lagunek baino gehiago Arriagan bertan elkarren segidan eman diote ahotsa Bizenta Mogeli. Era berean, euskal etxeetako eta ikastetxetako ordezkarien bideo pasarteak ere ikusi dira. Euskarazko liburu bat argitaratu zuen lehen emakumea izan zen Bizenta Mogel, idazle, itzultzaile eta editore lanetan aritu zen Mogel, eta 22 urte zituela kaleratu zuen ipuionak Esoporen 50 alegia eta Juan Antonio Mogel idazle eta Bizentaren Osabaren beste 8 biltzen dituen 1804 lana. Adituek nabarmendu dute ekintza horrek euskal literatura Europako klasikoekin lotzeaz gain euskarazko haur eta gazte literaturaren hastapena ere ekarri zuela. Hala ere, Ibarzabalek gogo eta egin du hitzaurrean barkamen eskari moduko bat idatzi abiatu zuela liburua Mogelek. Badakit, esunaz beste gabe, neskatz gazte baten izena dagoala itxatxirik liburutxo honen aurkean. Jardungo dutela sinuka ez gutxik diotela bere artean, inoren lumaz jantzi nahi duela bela txikiak. Hau da, besten beharrak hartu nahi ditudala niretzat. Ez dago kiola neskatza bati bururik auzitzea liburu ginen. Asko duela gorua naiz jostorratza zuzen erabiltzea. Gauza honik badago, esan dezatela inorena dala, ez nerea. Okerrik badakuste egotzi nere gainera. Berdin, arteak ez du emango zagarrik. Bilboko udalak euskarazko gazte aisialdiarako Harrapazank programa egin du aurten ere euskaltzalen topagunearekin elkarlanean.
Bilboko Udalak gazteentzako euskarazko aisialdia eskaintzen duen Arrapazank programaren edizio berri bat egin dute. Aurten 2 hamarkada bete ditu programak. Arrapazank programaren helburua da Bilboko auzo ezberdinetan 10 eta 16 urte bitarteko gazteen aisialdian euskararen erabilera sustatzea. Horrez gain, balio sozialak eta gai zeharkakoak ere jorratu dituzte, besteak beste berdintasuna, inklusioa, dibertsitatea eta osasuna. Euskaltzalen mugimendua elkartearekin elkarlanean antolatzen da egitasmoa eta helburu nagusietako bat da gazteen artean euskararen erabilera sareak sendotzea. Aurtengo edizioak berrikuntza ugari ekarri ditu eta horien artean nabarmena izan da eszena talentu lehiaketaren finalerako jaialdi berezia, non parte hartzaile guztiek Bilborrok aretoan elkartzeko aukera izan duten. Horrez gain, 4 asteburutan zehar abenturazko irteerak antolatu dituzte eta bertan gazteek natura eta kirola uztartzeko aukera izan dute. Programaren bestelako eskaintzei dagokionez Klikazank atalean 10 eta 16 urte arteko gazteek bideo-jokoen mundua murgiltzeko aukera izan dute eta tal berean Rocket League bideo-jokoan oinarritutako txapelketa egin dute. Bestalde, eszena programan gazteek euren talentua erakusteko aukera izan dute. Banaka zein taldeka kastinetan parte hartu, klase magistrala jaso eta azkenik lehiaketa finala gauzatu dute maiatzaren 24an Bilborrok aretoan. Ikusentzunezkoei dagokionez, zein gomendio dituzu ostegun honetan Gaizka Izagirre? Kaixo, egunotan ere euskarazko eduki oso interesgarriak iritsi dira. Adi! Netflixen Sara telesail italiarra. Thriller poliziakoak maite dituztenentzat proposamen ezin hobea. Semearen heriotza susmagarria dela eta agente sekretu ohi batek lanera itzuli eta gero delitu gehiago eragiten dituzten hainbat krimen ikertu beharko ditu. Netflixetik mugitu gabe, Bizirauleak bihar estreinatuko da. Jatorri txinetarra duen Toni Ayres, The Slap telesaileko zuzendariaren lan berri hau misterioaren eremuan murgilduko da. Tasmaniako kostaldeko herri batean girotua Jane Harperren izenbereko eleberriaren egokitzapena da. Duela 15 urte, 3 gazteren heriotzak kostako herri lasai baten egunerokoa suntsitu zuen. Orain, beste neska baten heriotza misteriotsuak iragana zeldatuko du berriro. Prime Videon aizparik onena, Jessica Biel eta Elizabeth Banks dira thriller dramatiko honetako protagonistak. Chloe, itxuraz bizitza perfektua duen emakumea da. Hedabide bateko zuzendari arrakastatsua, Adam senarrarekin eta Ethan semearekin bizi da. Bere aizpanikik ordea bizimodu ezegonkorra darama. Menpekotasunetik urrun mantentzeko etengabeko borrokan. Adam hilik azaltzen denean, familiaren sakonean ezkutuan gordeta egon diren sekretuak agerian geratuko dira. Movistarren Venom, azken dantza. Spiderman sagaren sekuela, Tom Hardy gorpuzten duen Venomi buruzkoa, Eddie Brock kazetariak eta Venom simbionteak elkarrekin jarraitu beharra dute bizirik irauteko. Arazoa da, hori egiten badute, gainerako gizadiak agian ez duela biziraungo. Eta amaitzeko Primeranen Britainia handiko telesail bat, Borders, unibertsitatean girotutako komedia bada, Londresko zentroko 5 ikaslei buruzkoa, eliteko barnetegi baterako bekak irabazi dituzte. Eta gogoratu, estreinatzen diren euskarazko nobedade guztien berri izateko, zernonikusi.eus webgunean topatuko dituzuela. Iritsi gara amaierara, Labarren Aranburu abestia dator orain, bihar arte. Produktu gordinaren balioa, patitis gabeko lurren desioa, arrakasta arroputz, depresiboa, agresibo pasibo ez da, genero bat, amorrua ferratu nahi didazu larruan, maite zaitu xuxur, latzen dezu buruan, amets bat dezu, esan altuan, nire ukabila zure.